Euskarazko kulturgileek hedabidetan zenbateko presentzia duten ikertu du besteak beste, baita naiz hedabidean dutena ere. Ikerketaren oinarriekin eta ondoriekin ados ez egonik, naizek dokumentu publikoa plazaratu berri du, ikerketa honen nondik norakoak, mugak eta akatsak azaltzeko. Gaurkoan, ikerketa hau jorratuko dugu eta kontra ikerketa baita ere, Ane Urkiri, naizeko zuzendariarekin egunon. Kaixo egunon. Eta Mikel Urdangarin, azterlan honen lanketan ibili den lankidea, egunon. Egunon, Beli. Beno, aipatu nahi dugu hasteko, naiz ez dagoela, ados, Euskal Hedabideen behategiak egin duen ikerketarekin, abia puntu hau izango litzateke, baina jakin nahi dugu, testu ingurua sortzeko Ane, nola hasi zen guzti hau? Bueno, guk sorpresa jaso ginen azpeitiko jardunaldietako gonbidapena, ezin izan ginen jun lan agenda arazoengatik, baina bai jarraitu ginen YouTubeen eman zeuelako eta gero zenbait hedabidetan ere agertu zelako eta bertan eman ziren ondorioekin pixkat geuri ere inpaktua zorrarazi zigun, olako ezin egon bat, ez? Eta hor sortu zen gaina asteburua zen, eta gero astelenian erredakzioara etorrita da lankideen komentarioak ikusita hor ikusi zen, nola baiteko injustizia bat edo egin zela, ez? Behintzat ondorioetan ezala guk egiteko daukagun lan moldearekin ez horrela bat ikerketa hauen ondorioak. Eta gero hasi ginen aztertzen, ez? Eta azterketa horretan ikusi ginen, naizen aterkipean dozen kultura eduki asko kanpoan gelditzu ginela, eta horregatik ere ikerketa horren egileekin bilera bat egin ginen, azaltzeko gure lan egiteko modua, eta naizen ataria naiz.eus/kulturatik arago doala, eta beraz akats bat egon zitekeela ikerketa honen oinarrian, hau da, ikerketa hau adimen artifizialarekin dago eginda, da uste deu adimen artifiziala erabiltzea ongi dagoela eta horrelako ikerketetarako tresna erabilgarri izan daitekeela, baina tresna horri espaiozu azaltzen nola funtzionatzen doan hedabide batek, emaitzak okerrak izan daitezkeela, eta gehien bat hemen sortu zen ezin egone izan zen, historikoki gara egin naizi egotzizakon hipotesi bat egiazkotzat junzela eta horrekin lehengo zinez, lehen zinezten zian gauzetan erorizala eta horretarako oinarri bat ematen zoala ikerketak eta horregatik etorri zan zalaparta eta baita ere gero gure barne mailan Mikel Urdangarin izan da txostena egin duena, barne mailan geuk ere guk egiten dugun lan horren eta ikusteko ikustarazteko zer egiten dugun, txosten horren eraketa bat pentsatzen hasi, batez ere alde batetik gure lankidei esateko zer egiten duen eta ondo gabizela, o uste degula bintzat ondo gabizela, hein handi baten, gure autokritika ere eginda, ze bai da, niretzat injustizia esatia guk euskal kulturgileak ukatu egiten deula edo karikaturizatu. Hemen kultura arluan dozen langile asko doz, eta horientzat nik uste dut sekulako kolpe izan zela, eta hori eizor dixeulako baita ere, bestetik gurekin kultur arluan dabizen artista asko lanian dabizelako, eta horiek azkenian gure dabidian lan egiten deulako, eta hori ere zor diegulako, eta gero irakurleei ere bai, ez? Nik uste dut oso gogorra dala esatia, naizek euskal kulturgintza ukatzen doala, edo eta karikaturizatu egiten doala, eta horri erantzun nahi izan zizun. Arrangura horretan kokatuta ere, joko dugu ikerketaren mamira eta baita ere erantzunaren mamira, testu inguruan sakontzeko Jon Telleriak ere gertatutako laburtu digu. Behategiaren lanaren ondorietan honakoa esaten da hitzez, euskarazko hedabideek eta elebidunek kultur paisaia ezberdinak irudikatzen dituzte, batzuk trakzionatzaile dira, eta beste batzuk galga. Azken horietan txertatu dute ikertzaiek naiz, El Correo Diario Vasco eta Noticias de Navarrarekin batera.
Ikerketaren bultzatzaileekin eta egileekin bildu ostean, Naizek 20 orrialdeko dokumentu publiko baten bidez plazaratu du bere iritzia. Emaitzak Naizeko erredakzioan arrabotsa eta sumina sortu zuen, egindako lana ez delako behar bezala jasotzen. Azterlanaren mugak eta akatsak argitu ditu Naizek ostegun honetan publiko egindako dokumentuan. Azterlana egiteko moduak eragin ditu ondorio aldrebesak. Aurre irizpide batzuk Naizen kultura ekoizpen gehienak kanpoan utzi dute. Kultura sailean argitaratutako edukiak soilik aztertu dira, eta horrek laginetik kanpo utzi ditu Unai Iturriagaren Zuga Zardineta, kultura agenda guztia, gaur 8 eta 7 euskarazko kulturginen inguruan egindako ia guztia, Naiz irratiaren ekoizpen dena, musikaria, bigarren kafea, beste bat, kulturaria, paraleloan, kontatzera noazu, Media Baskere kanpoan dago, eta kazeta Naizetik kanpo aztertu da, Naizen barrean egon arren. Ondorietan, euskarazko edabideak eta elebidunak bizaku berezitu eta identiko gisa jasotzen dira. Eta galdera da euskarazko kulturgilek Naizen duten presentzia eta El Correon eta Diario de Navarran dutena berbera ote den. Urrian publiko egin ziren ondorietan, edabide elebidunek Naiz espreski aipatuta euskal kultur sortzaileak ukatu eta kasurik onenean karikaturizatu egiten zirela zioen azterlanak. Gerora hitzak goxatu dira, baina ondorioak berrikusi gabe. Naizek ostegun honetan publiko egindako dokumentuan gogora dakar ondorio hori ez dela zuzena. Naiz euskal kulturgile ugariren plaza ere baita. Elkarrezketa eta albiste bidez espazio zabala eskaintzeaz gain, kolaboratzaile zuzenak ere badirelako eta saio eta atala askoren egile ere bai, azterlanaren laginetik kanpo geratu dira gehienak. Naizen irakurketa naiz.eusen irakur dezakezu osorik, ondorio bat nabarmentzearen euskal kulturgilen ustezko galga izatearen aipu horri erantzunez hala dio dokumentuak. Nahi baino motelagoak izango gara behar bada, baina moteltzaileak ez. Ba, Mikel, zu ibili zara ikerketa aztertzen, jakin nahi dugu, nolakoa da Beategiak eta Nor ikerketa taldeak egin duten ikerketa? Bai, ja hanek aipatu ditu, nik uste dut, utxune nagusien zertzala nagusiak, baina hor, guk 3 atal bereizi ditugu, ez? Lehenik eta baina kaso, komeni da testu inguruan kokatzea, ez? Nundik datorre ikerketa hau, edo ze kezkek bultzatuta datorre ikerketa hau, ez? Euskal kulturaren transmisiorako lantaldeak bultzatu zuen ikerketa hau, eta lantalde horren kezka nagusia da, gaur egun euskarazko kulturgintzaren transmisioa ez dagoela bermatuta, eta hainbat erronka daudela, baina erronka horiei erantzuteko behar besteko baliabide eta tresnarik ez dela jartzen, eta gaur egun utxune ugari ditugula, ez da. Eta hori abia puntua izanik, hainbat esparruari dira lantzen, eta tartean, bereiek uste zuten, Gipuzkoako Foru Aldundiaren diru laguntza bat baliatuta, interesgarria izango litzatekela, medioetan euskarazko kulturgile duten presentzia hori ikertzea. Eta horretarako, EHUko Nor ikerketa taldeari, eta euskal edabideen behatokiari, nolabait egin zieten gonbita hori ikertu zezaten, eta hauek alaxe egin dut. Beraz, hortik datorre ikerketa. Eta horren aurrean, nolabait, naiz bezala planteatzen dena da, guk ere partekatzen degula kezka hori, eta naizeko azkeneko asteetako albiste ezberdinak irakurtzea, nahiko dela jabetzeko horretarako, kezkarako, eta erronka hoiei heltzeko motiboak egon badaudela jabetzeko, eta gaineraz, lehen hanek aipatzen zuen bezala, gure ustez interesgarria da horretarako adimen artifiziala eta alako teknologiak ere erabili izana. Kontua zer da, adimen artifiziala erabiltzen denean, makinak bere baitan edo bera bakarrik ez duela lanik egiten, eta ezinbesteko dela eskuartze bat egitea, beste datuak identifikatzeko, datu horiek albaetzeko kategoria egokiak aukeratzea, kanpo kontraste bat egitea eta beste, hau da, eskuartze bat ezinbestekoa da, eta gure ustez, hain zuzen ere, eskuartze horretan egin da utxez. Eta hori azaltzeko 3 arrazoi nagusi ematen ditugu. Alde batetik, gure ustez zimenduetan bertan dago arazoa, lehen esan dugun bezala, kategoria egokiak aukeratzea funtsezkoa da, baldin eta datu egokiak aterako balin badira, eta ondoren emaitzak eta ondorioak zuzenak izango balin badira, eta hor, oinarrizko 4, gure ustez, utxune edo akats daude, ez? Alde batetik, lehen aipatu den bezala, naiz eta kazeta bereizten dira, 11 edabidez osatutako lagin bat aukeratu dute, eta tartean daude, kazeta eta naiz, 2 edabide berezitu izango bailiran, baina jakin badakigu, kazeta, Media Baskekin batera, edabide bere gain bat balin bada ere, naizen baitan kokatzen dela. Eta ondorioz, ez dugu ulertzen, esate baterako, bertsio eguneratuak aurkeztu direnean, nolatan ez den zuzenketa hori egin, agerikoa denean, oinarrizko akats bat dela.
Bigarrenik, edabide elebidunetan eus eta es atalak bereizten dira, eta zenbait kasutan horren araberako irakurketak egiten dira. Esate baterako, Azpeitian egindako aurkezpena momentu batean planteatzen zen. Bueno, gaztelerazko edabide hauen, gaztelerazko bertsioak aztertzen baditugu, ikusiko dugu bertan euskarazko kulturgile duten presentzia, euskarazko edabideetan baino askoz txikiagoa dela. Karo, baina kontua da, naizen kasuan behin ezin dela eus eta es atala bereizi. Hau da, guk naizen baitan euskaraz, gazteleraz, frantsesez edo inglesez nabigatu daiteke ere, erabiltzaile guztiei berdina eskaintzen zaie, eta ondorioz, erabiltzaile guztiek eskura dute gaztelaniazko eta euskarazko edukiak. Beraz, ezin da bereizketa hori, ezin da naiz gaztelaniazkoa eta naiz euskarazkoa bereizi. Hirugarrenik, eus eta es hori ere, ontzat joko bagenu ere, hori ere ez da guzti zuzena, zergatik? Naizen baitan, lehen esan dugun bezala, Mediabask ere badagolako, eta Mediabask nagusiki frantsesez ekoizten du, Ipar Euskal Herrian kokatuta dago, eta ondorioz guk uste dugu FR edo bereizi beharko litzatekeela. Eta horren lotuta uste dugu, edabide euskaldun eta elebidunen arteko multzokatzea eta horren araberako sailkapena ere ez dela guzti zuzena. Zergatik, alde batetik, aipatu dugun bezala, naiz edabide hirueleduna denako, eta hau ez da txikikeri bat, honek adierazten du gure paisaia eta mapa nazionala zein den, eta beste alde batetik, badagoelako edabide elebidunen artean kokatuta dagoen edabide bat, El Correo, gaztelanezko elebakarra den. Eta hori ikerketan bertan ere aitortzen da, naiz eta ondoren, irakurketak egiterakoan, nolabait multzokatzen den edabide elebidun bezala, ezta. Eta hor badago laugarren elementu bat gure ustez nahasgarria dena, eta da, hain zuzen ere tokikoak eta generalistak diren edabideak batera ikertzen direla, gure ustez, batzuek eta bestek, beraien unibertsoa oso ezberdina dutenean, ez? Eta hori oso agerikoa da, ikerketan aztertzen balin baditugu, edabide bakoitzean ze kulturgile agertzen diren, tokikoek eta generalistek logika ezberdinak erabiltzen dituztela. Eta horre ere gaineraz desoreka dago. Euskarazkoetan tokiko askoz gehiago daude, generalistetan ez dago bat bera ere, badaude lurraldeka, herrialde historikoen arabera egituratuta dauden edabideak, baina nolabait jite edo asmo generalista batekin idazten dute denek, ezta. Beraz, zimenduetan arazo nabarmenak daude. Bigarren urratsa, eta azkar saiatuko naiz. Lehen hanek esaten zuen bezala, gutxiengo bat ikertu da, asko egiten dugu, askotan gu geuri ere kosta egiten zaigu sinestea zenbat egiten dugun, eta hor Jon Teillerak egin duen laurpen horretan jada aipatu dira zenbait saio, baina beraiek aukeratu duten irizpidearen arabera, hau da, beraiek aintzakotzat hartu dute soilik edabide hoietako web horriko kultura atala, hortik kanpo utzi dituzte, lehen aipatu diren elementu ezberdinak, ezta? Zugazarten eguneroko binetak, kultura agenda, gaur 8 eta 7 egindako ia guztia, Mediabaskeko eduki guztia, eta horrek esan nahi du, naizek Ipar Euskal Herrian ekoitzetako dena ikerketatik kanpo utzi dela. Beraz, hori dena, naiz irratian egindako ia dena, hori dena kanpo utzi da. Eta hirugarrenik, azkenik, hor ondorioetan ere uste dugu utxune nabarmena daudela. Alde batetik, denak zaku berdinean sartzen dira, lehen esan dugu ez, multzokatzea bera ia problematikoa da, eta horren baitan, nolabait planteatzen da, denak osotasu baten baitan nabardurari gabe euskarazko kulturgileak ukatu edo karikatura bihurtzen dituztela, eta kanpoko kulturaren zabaltzaile direla, eta hor kontraesanak agerikoak dira, esate baterako planteatzen da ez. Joseba Zerrenandia, euskarazko kulturgileen artean, lehenengo kulturgilea da, eta elebidunetan ez da 10. ere heltzen. Baina aztertzen ditugu beraien datuak, mugatuak direnak, ikusiko dugu naiz, berriaren atzetik naizen agertzen dela Joseba Zerrenandia gehien. Baina aldiz ondoren, naiz, multzokatzen da edabide elebidunetan, zer eta esateko Joseba Zerrenandia eta gainontzeko kulturgileak eskala txikiagoan aipatzen direla ez. Eta azkenik, deigarri iruditu zaigu, bai, arazoaren diagnostikoa bera eta iradokitako bidea bera ere ez. Askotan zer da egotzi izan zaiona ez, naizi eta naizeko agerkari ezberdinei. Baina zuzen ere, euskarazko kulturgileak gaztelaniaz edo frantsesez gehiegi agertzen zirela ez. Demagun bertsolari txapelketako finala heltzen da, barnean dena euskaraz egiten da, baina titularra azalean gazteleraz jarriz gero, sekulako arrabotsa sortzen du horrek. Kasu honetan justo kontrakoa da egozten dena. Hau da, euskaraz, naiz eta euskarazko kulturgileak era esanguratsuan lantzen diren, gaztelaniazko edukietan askoz gutxiago lantzen direla, eta bereziki urriko bertxean iradokitzen da horren aurrean, EITBek bezala dena
bi hizkuntzatan jarri beharko litzatekeela parekoa eta beraien hitzetan orekatua izan dadin gure hedabidea, ezta. Baina guk uste dugu soluzio hori ere ez dela bidea, hain zuzen ere, euskera egora diglosikoan dagoelako, eta ondorioz, pixkanaka uniberso propio bat egituratzea ere ezinbesteko delako. Beraz, gure ustez galdera ez da dena gaztereraz eta frantsesez ere jarriko dugun edo ez, baizik eta zer bai, eta zerrez, eta egitekotan nola. Beraz, bai zimenduetan, bai ikertutako horretan, eta baita ondorioetan ere, gure ustez, utxune nabarmena daude. Adibide esanguratsua aipatu duzu, bertsoarena, horixe berare propioki aztertu delako ikerketa honetan, hain zuzen, ikerketa honetan, naizek dauzkan marka ezberdinetatik anarago, funtzionamenduaren bueltan, digital first delakoak ere, akaso, askotan eragin dezake musika salmentako datu batzuk ekonomiako albiste izatea, edota Euskal Herriko bertsolaritza txapelketako txapelduna kultura sailan ez izatea, baizik eta lehenbiziko eguneko gaia izatea gara egunkarian, ezagik zentzu honetan ere digital firstako nola funtzionatzen du eta nola eragin dio ikerketa honi? Digital firstak baino euskarri ezberdinak dakaula. Eta bertsolaritzaren kasuan adibidez, nik gogoratzen nahi, irratian eman zela, Gipuzkoako bertsolaritza txapelketa guzti irratian eman zen, egisa da honek aztertu ditxula 2023ko argitalpenak, hau kanpoan gelditzen da, baina egisa da naizek bertsolaritzen alde, bai irratzailuak eta bai eduki bereziak egin doala, baina batzutan agertu diak gaur sortzin, bestatzutan irratian, eta beraz naiz.eus /kulturatik kanpo gelditzen dira. Eta guretzat ordo akatsa baino edo ez asmatzia. Eta kasu honetan ere harritxu zigun, egosten zaigula, oraindik ere gabizela duela 40 urteko kasetaritza moldeetan, hori da ondorioetako bat ikerketa honena, eta gure ustez, beraien, ez dakit, aurre iritzietan sartzen da ondorio hori, baina ikerketa egiteko moduak ikusi da, molde horietan naiz ez dela sartzen behintzat. Ze, ikerketa justo hori aztertzen deu. Lehengo duela 40 urteko moldeetan, ea, ze euskarazko kulturgintzaren argitalpenak zeintzu dian, eta duela 40 urte agian, bakara.net /kultura, agian bai izan ziteken garan argitaratzen den kulturako eduki guztia hor. Hala ere ez, egon gozan, duela 40 urte egineke basakan astekaria, edo gara sortu zanean ere baso zen beste astekari batzuk, eta hor argitaratuko zian. Orduan, gure ustez akats larriena du hori, eta gero ere nik uste faltan bota dela aurretiaz, kontaktoik ez egotia, jakitzeko, porque ez hori gu bakarri, seguramente beste edabide batzuk ere, beste modu batzutara funtzionatzen dugu, eta igual informazio ere galdu ingo zen beste edabide batzutan, eta guretzat izan da sorpresa, egin dala ikerketa bat gu jakin gabe ikertzen ari ziala, eta beraie jakin gabe ere agian datuak gaizkizo zela. Orduan, publikoki argitaratzia horrelako txosten bat, ondorio horiekin, Gipuzkoako Foru Aldundiak lagunduta, eta gero ere ez dakigu, adibidez bertsolaritzan kasuan, Diario Baskok gure hirukoitza publikatzen doala argitaratzen badezu, o ETBek, ETB baino gehiago argitaratzeu txosten honen arabera Diario Baskok bertsolaritza. Gero da bai, kuantitatiboa kontauta kualitatiboa. Alegia, Diario Baskok daka informazio lokala eta agian agendan sartzen deu bere kultur eduki hori guztia. Eta Diario Baskona dana hartu desun bitxartian, guria asko kanpuan la desu. Orduan, Mikelek aipatu doan utxune edo gabezi horiek identifikatu deu, eta gero baita ere, hori ondorioetan denak poltza berian sartzea, eta esatia naizek el Correo del Diario Vasco eta Diario de Navarra bezala galgadala euskal kulturgintzan da. Ikurirutzezagu, eta gonbita ere egiten diso guztiei, hemendik goizero, edo egunian zier, zenbat kulturgile pasatzen dian gure redakziotik, zenbat kulturgile sortzen deuen naizentzat, eta zenbat kulturgilek ere ikusten deuen naiz euren etxe bezala. Orduan, guretzako zan oso gai komplikatua, eta Mikelek esan du, askotan kosta betxezaku ikustia zer egiten deuen, eta bai izan da alduntze moduko bat, edo baliatu deu hori geuk ere sinestarazteko,
agian akaits batzukin eta autokritikak jasotzen dugu baldin eta datuak zuzena baldin baria eta horretan gabiz gaina, barne baian ere estrategia bat goz hausnartzen eta uste deu momentua dela ere bai autokritika horiek egiteko, baina ez datu hauen gainean. Azkenik amaitzeko aipatu nahiko nuke edo kontsultatu nahiko nuke, zer espero da orain? Erantzuna irakurgai dago, naiz.eusen, zer nahiko zenukete orain? Duela hilabete batzuk, aipatu zeuenak, hipotesi baten konfirmazio izan zala txosten hau, begiratzia txosten hau. Ez deu nahi ere errekonozimenduik, badakigulako barne mailan zer egiten deun, naiz eta hau ahalduntze prozesu bat izan da, baina bai, lehengo kritikak eta historikoki egin gara naizi egotzizakon horri beste begirada batetik begiratzea datu hauek eskuartean edukita. Ze batzuentzat bai izan da, beraien, esan dutena, hipotesi baten evidentzia itxosten hau. Eta hain larri eta hain argi esan deuenian hori, begirada bat ematia honi eta beste perspektiba batetik begiratzia. Eta onartzia ere bai lanian bagozela. Eta guk hori nahi, gu lanian goz, guretzat kulturgintza oso garrantzitsua da. Egin deun ekitaldi guztietan egon dira euskarazko sortzaileak, bai espolioen zanean eta hor ere eskerrak eman behar dixeu euskaraz kulturgile edo musikari horiei gure alde egin zeuelako, baina torri zanean COVID pandemia ere, nahi zen aldetik musika saioak antolatu zian euskal musikariekin, eta nik uste binomio hori beti ondala presente. Naizek garak hasieratik babestu dugu atortxurrok, hasieratik babestu dugu 40 minutu rock, hasieratik beste hainbat jaialdi musikarienak babestu doanak, eta esan bezala nik uste dut sortzaiekin horre oten gehala elkarlanian, kultura arloko kazetari asko dakau, esan bezala kolaboratzaile asko bai, eta nik uste dut, txosten honen nahi deu, batzuentzako evidentzia izan zen aurriko ikerketa hori, pixkat lausotu, eta beste, beste kontratxosten bat eman da, eta horiekin, ondori horiek behintzat lausotzia, eta kritika egin behar balin bareu, behintzat bi oinarri horien gainean egitea. Adi izango gera, ikerketa honek izango dituen erreakzietaz, Ane Urkiri naizeko zuzendaria eta Mikel Urdangarin naizeko kazetaria, egunon eta eskerrik asko gurera gerturatzeagatik. Zuei. Zuei eskerrik asko.